Bueno, honegin, pintxoa jaten aizteaten nahi, gozatu. Eta hoitzen aizaten bitartean baita ere, bueno, guain Jone Gorostar zui emango egitza edo, eta, bueno, berastari harra, duela 3 urte, isildu daitez, oharra, jendeak jugo hitz egiteko. Esan dakoa, Jone Gorostarzu berastegi harra izango dugu jarraian, des egiten poesia liburu argitaratu zuen duela 3 urte, ametsak, bizitza, heriotza, maitasuna, zoriontasuna, gai asko jorratu zituen, eta, bueno, hemendikan irakurri ez duen denari, gomendioa egiten diogu, irakurri dezan. Euskaltzalea, poeta, irakaslea, ama, ziur horrek denak inspiratu zuela hori idazten, eta, bueno, beste gabe, gozatu dezagun bere sorkutzaz. Bigarren oharra, hemen atzean daukau mai bat, esperimentazioko maila, eta horreare gonbidatzen dugu, aur, gazte, heldu, ikusiko dezu ez gauza politiak ateratzen dian da. Eskerrik asko. Bueno, eguerdion, eta, lehenik eta behin eskerrik asko Galtzaundikoi, hemen zuei errezitalditxo bat emateko aukera eskaintzeagatik. Idoiak ondo esan bezala, ia badi 3 urte edo nire lehenengo liburu eta oraingoz bakarra argitaratu nula. Eta desegiten jarri nion izenburu bezala, horratzen enemakin ideia edo zalako bizitzea azkenen etengabe egitea dala, eta egiteko desegiten joan berdeula eraikitzen. Liburua argitaratu zan, da behin argitaratu ezkeo liburuk hor geratzei eta beren bizitza edo ikeue, eta idazleek berea. Orduan, geroztik nik desegite prozesu hortan segideten ez edo, batzutan liburu hartzen eta bada sentsazio bitxi bateo, ez zait iruditzen nerea, eta baino beste alde batetik ezin dut irakurri beste baten abalitz bezala. Orduan, gaur aspaldi iriki gabe neuken, eta poema batzuk edo aukeratu dut zuei errezitatzeko. Hoi bai esan, poemai buruz ez detela azalpen handik ematen. Izanen ikuste poesia idaztetela nire sentimendu edo pentsamendu gobekin poema modun espresatzei dutelako. Orduan, ez luke zentzuik edo dukiko, horiek azaltzen saiatzea. Ene izatea, egin nahi dizuet opari. Ni gozoak, ni garratzak, ni umelak, ni krudelak. Emanda handitzeko, kenduta ugaltzeko. Tori poesia, zelofanetan bildurik. Jaio nintzen eme. Eta egin nintzen, eginez noa, emakume. Zabuaren kulunketan eta sokasaltoan. Amaren takoiekin, hileko trentzekin, belauneko urratuekin. Bitxirorezko pulserak eginez, eta sugandilei isatxa etenez. Panpina jantziz, horraztuz, baina baita haiei hila moztuz eta begiak ateraz ere. Eta honela, egunero egiten, egunero desegiten naiz. Edertasuna ieskorra da. Ieskorra delako da ederra izate oro. Elurrari begiratu besterik ez dago. Hain harmoniko, hain jostari, hain patxadatxu dator, hain eder.
hain lagun maluta bakoitza bestearekin. Hormigoi zikinaren kontra jo eta desagertuz. Bere buruaz beste eginez. Ur beltzetan itoz. Pausatzea lortzen duen elurra ere, suizidioari uko egiten diona, kuadrian biltzen dena, hasieran baino ez da eder. Gaztetasunaren xarma baino ez da. Zuria, perfektua, uniformetasun gorena. Ies egiten du edertasunak, loi bihurtzen denean. Buztinarekin egindako mestizajea ez dugu atsegin. Eta alde egin dezan desio dugu. Desager, hildadin. Bizpahiru egunen buruan ederrago, betiko moduan, zelai berdeak, teilatu gorriak, koloretako kotxeak errepidetak grisetan. Arruntasuna. Hemen nago, orain. Ene gorputza eta ene poemak. Ez naiz besterik. Edonora noala, naramatela, hause baino ez da ziurra. Besterik ez. Lagunak, maitaleak, etxea, aberria, zein ezpainetako margoa, haserreek eta asperdurak eraman ditzakete. Suak erre, urak, hipotekek ito, edota musuek lapurtu. Baina ni naiz eta izango. Gorputz bat olerkiz jantzirik, edo poesia larruazalak bildurik. Batean eta bestean neu baino ez. Noiztik, noiz arte, unibertsoa eta ni kafe baten bueltan. Zergatik, zertarako. Zuregana ekarri banauzu izango da arrazoiren bat, lekuren bat betetzeko. Eta zugatikat bidaltzean ere izango da, utxuneren bat. Zergatik. Zertarako? Eulia kafe aparretan. Zapaldu dut, deuseztatu, akabatu. Eta ez da ezer aldatuko. Hitzek egiten gaituzte, esandakoek, esangabekoek, mingarrienak, eta isildu gabekoek, lotxagarrienak. Entzun ditugunek, eta entzunez ditugunek, politenak. Baita gugatik esan, eta esan ez direnek ere. Hitz amestuek, hitz asmatuek, hitzek egiten gaituzte. Hitzek des egiten. Erio hemen dago, gure ondoan. Nahi edo ez, egunero gurutzatzen gara berarekin. Kamino irristakorretan, labaina da heriotzaren eta gure arteko muga ere. Hauts zuritan, gaua bezain beltz ageri da erio. Ate joka, deia darka. Gomita luzatuz bizitza arnas dezagun. Batzuetan,
berarekin oheratzen gara. Heriok musu ematen digu, gure gainean jartzen da, gu gozo zapaltzeko, gure barnean usten da, baina bera izaten jarraitzen du, guk nahi edo ez. Beste batzutan apurka dator, tragoka, mokaduka, kaladaka, isilka, mantxo, izkutaketan jolastuz bezala, edo portzentaje huts baten indarrez, begiak itxita harrapaketan. Heriotza bizitzaren laguna da. Eskutik helduta pasiatzen dira, elkarrekin amodio egiten. Baina guk heriotzari, zein bizitzari, ezikusiarena egiten diogu. Asko ibili ohi dira, ene gorputzan sartu ateran, maitasunaren izenean. Ateri jo gabe batzuetan, bisita laburrean besteetan. Amodio batzuk buruan sartzen zaizkit. Eta kontu kontari aritzen, bakarrik nagoela ere. Horrelakoetan maitasuna geldoa da. Txiskeroarekin ere pizten ez den txinparta. Beste batzuk bihotzera doa zuzenean. Eta odolezko ibaiak azalean zehar barreiatzen ditu. Horietan sentimendua indartsua, beroa da, egurronarekin egindako osua. Badira, hankatartean baino sartzen ez zaizkidan gonbidatuak ere. Kafe hartzen geratzen ez direnak. Horietan maitasuna gartsua da, egunkari horriekin egindako suaren moduan. Bat-batean hazten da indartsu, baina itzali ere berehala itzaltzen da. Kerik, errautsik, utzi gabe. Izatea bada haztea, eta espazioa mugatua bada, noraino izan naiteke besteak desizandu gabe. Eta izatea askatzea bada, eta askatasuna loturarik ez da, nola izan besteekin etengabe. Eta izatea bada egitea, eta egitea bada sortzea, nola sortu izango direnak. Ez gara besterik azken finean, azal eta haragiz jantzitako eskeletoak. Eta gaur, edo bihar, erantzten garenean, izularria eragingo dugu. Azken finean, lagunekin kafe hartu bitartean, klik erradiografia ateraz gero, borobilan jesarritako eskeleto kuadrilla. Ez gara besterik. Gogamena nirea bada, desioak eta nahiak neureak badira,
ene ahoa, ene begirada, eta ene eskuak ere bai, eta nahiak idatzen badu ekintza, orduan zergatik da hain zaila izan nahi dudana izatea. Eta bizitzea, beste gauza askoren artean, bizitzea da betetzea. Betetzea egunak, lan orduz, zitaz, pelikulaz, ametsez. Eta betetzea armairua, bitxiz, bufandaz, eskuz egindako galtzerdiz, orriak poesiaz, apalak liburuz, eta muxuz, zauriz, lagunez, irribarrez, marrubiz, argazkiz, bihotza. Baina bizitzea da baita ere ustea, ustu etxea, zakarrez, altzarizarrez, bisitaz, ilusioz. Eta ustu kuadria, lagun ezabatuz, lagun eroriz, lagun etxaituz, ustu agenda, ustu barrena, ideiaz, ametsez, malkoz, izerdiz, ustu eta bete eta ustu. Banaiz hile, kizkur, luze, banaiz begi, urdin, erne, banaiz ezpain eta banaiz azal, banaiz esku, leun, banaiz azkazal, gorri, piercina txilborrean eta tatuaje ezkutuan gordeak, banaiz hitz, xamur gordin, banaiz ilusio eta desio, banaiz kezka arazo, poesia eta musika. Batzuetan baina, titi eta alu bakarrik sentiarazten haute. Ezereza hutsa bada, hutsa harina bada eta harina erraza, ez dut ezer izan nahi. Eta bukaera gelditzea bada, gelditzea atsedena, eta atsedena atsegina, bukatu egin nahi dut. Eta joatea agurtzea bada, agurtzea isiltzea, eta isiltzea lasaitzea, joan egin nahi dut. Eta heriotza loa bada, loa ametsa, eta ametsa askatasuna hil egin nahi dut. Baina hiltzea uztea bada, uztea baztertzea, eta baztertzea, mintzea, ez dut hil nahi. Eta joatea hastea bada, eta hastea saiatzea, nekatzea, ez dut joan nahi. Eta bukatzea etxitzea bada, etxitzea galtzea, eta galtzea umiltzea, ez dut bukatu nahi. Eta ezereza gaua bada,
eta gaua iluna eta iluna beltza zerbait izan nahi dut. Izerdi patxetan esnatu naiz. Blai eginda dardar batean esnatu ere. Inoiz ez naizela hilko egin dut amets. Bizitzaz idatzi, idatziaz bizi. Bizitzeko idatzi, idazteko bizi. Bizitua idatzi, idatzia bizi. Bizitzatik idatzi, idaztetik bizi. Bizi, idatzi. Beno, eta poematxo honekin ja bukatuko dut. Eta banoanean zer gertatuko da? Besarkada virtual bat, besterik ez. Eta banoanean zer geratuko? Azukre eta gatzezko uneak, espero, besterik ez.